hemen zapaten prezioa eguneko 15eko igoera izan duela abenduan, eta gero, beherapenetan urtarrilean eguneko 20 jaitsi da bere prezioa. Horrela, hasierako prezioa esaten dute 6,86 euro jaitsi dela. Zein da hasierako prezioa? Hemen, gogoratu behar dozu, guk ariketetan egiten gendula beti hasierako prezioa H moduan adierazita eta amaierakoa A moduan adierazita, formula honekin egiten genituen ariketak. Orain ikusiko duzu, orduan, zer egin behar dugu ariketa honetan ekuazioa planteatzeko. Hasierako prezioari deitzen diogu ixa. Bera dalako gure ezezaguna. Gero, erlazionatu behar dugu hasierako prezioa eta amaierakoa. Baina, horretarako, aurreko gai baten erabiltzen genuen formula, hasierako kantitate bat, eguneko igoera bat daukanean, ero eguneko jaitsiera bat, erlazio bat dago amaierako kantitatea eta hasierako kantitatea formula honen bidez erlazionatzen dira. Gure kasuan, hasierakoari H deitu beharrean ixa esan diogu. Nahi baduzu H ere jar dezakezu, edo bestela, ipiniko dugu H-rekin bat datorrela ixa hori, hasierako prezioa. Zer gertatu zaio hasierako prezioari? Igoera bat izan duela eguneko 15koa. Beraz, nola bukatuko du prezio horrek? Hasierakoa, bider aldakuntza indizea 1,15koa. Badakizu nundi datorren 1,15 hori, 1 gehi 15 egunen eginda. Baina, abia puntu moduan hartuta prezio hau, orain jaitsiera bat dago, eguneko 20koa. Nola geratuko da orduan aurretik datorren prezio hori? Ixa bider 1,15, orain biderkatu behar dugu 0,80rekin. Zergaitik, 0,80 dalako oraingo aldakuntza indize berria, 1,20 egunen. Horrela geratzen da orduan amaierako prezioa. Amaierako prezioa orduan izango da ixa bider 1,15 bider 0,80. 1,15 eta 0,80 biderkatzen ditugu, eta orduan amaierako prezioa geratzen da ixa bider 0,82. Baina, orain esaten dute amaierako prezio hau hasierakoa baino merkeagoa dela, 6,86 euro jaitsi da hasierako prezioarekin alderatuta. Zer esan nahi du horrek? Orain merkeagoa dela prezioa. Hau da, amaierako prezioari gehitu behar diogu 6,86 hasierako prezioa lortzeko. Orduan, ixa bider 0,82 gehi 6,86 emango du hasierako prezioa. Hau da, ebatzi behar dugun ekuazioa. 6,86ko aldia dago amaierako prezioa eta hasierako prezioen artean. Ixak atal batera eraman da, askatzen dugu ixa eskuineko atalian ixa guztiak ipinita, 6,86 berdin, ixa ken ixa bider 0,82. 6,86 berdin, bat ken 0,82 eginda, 0,08 ematen du. Orduan, eskuineko atalian geratzen da
0,08. Isa. Atal biak 0,08rekin zatituta, lortzen dugu isaren balioa. Isaren balioa 87koa da, beraz 87 euro da hasierako prezioa.